Gaiak sektore teknologikoaren datu positiboak aurkeztu ditu. Egia esan erronka da eta pozik egotekoa da. Oso egoera nazi global oso nazian, gerrak, politika arantzelarioak, datuak baikorrak eta positiboak izan dira, enplegua hazi egin da, aurreikuspenak ere enpleguan hazkundea erakusten digute, datorren urtean beste 5% hazkundea espero da, fakturazioan 7%ko hazkundea eman da, 7.020 milioi euroko fakturazioa iritsiz, IG-ean ere inbertsioaren hazkundea eman da, 2023arekin alderatuta 10% gehiago, eta orokorrean datuak positiboak dira. Gaiak apustu egiten du, zeharlerrotasunez, teknologia erreztaileen alde, adimen artifiziala, adimen esperientziala, gauzen internet, zibersegurtasuna, Langunek ordezkatzen duen hizkuntza teknologiak ere zeharlerrotasun horretan ulertu behar ditugu. Azken finean, gaur egun Euskadiko sektore ekonomikoan enpresa guztiek beharko dutelako trantsizio digital hori, ahalduntze digital hori, eta sektore digitalak transversalki edo zeharlerrotasunez eragin behar duelako. Eta hor, gaiaren apustua bai da datuen ekonomia sustatzea, datua aberastasun bihurtzeko, eta orokorrean jarraitu nahi dugu, bai instituzio edo administrazio publikoekin elkarlanean, bai eragile sozialekin, Euskadi digital eta segurua eraikitzen jarraitzeko.